El Castillo Zamalekua, Muskiz. Bimilatasortzian, olatu kolpe batek metalezko egitura desagerrarazi ostean, antzinako ontziralekuaren arrisko eraikuntza eta zama instalazioen ondarrak dira El Castillo Zamalekutik geratzen den bakarra. 1867-tik 1963 arte erabili zen, azken urte horretan zonako meatzaritza jarduera gelditu egin zen eta. Bizkaiko lehen ontziralekua izan zen, eta itsas zabalean eraikitako bakarra. Horretarako bi arrazoi nagusi egon ziren. Ontziratutako minerala hurbiletik zetorren, Kobarongo meategietatik, eta gainera, horrela, Bilboko portuko zergak ordaintzea saihesten zen.